Informazioa jasotzeko ontaz gure inguruan gehien-gehientsuen dakiena komunikatu dugu gaur ere, gonbidatu dugu gaur ere, Beñat Erezuma, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Gehien-gehientsua ez da ipa. Bai, hau badakizu pandemian eta guztiok hasi ginen Ana Galarraga eta Basaras eta jarraitzen. Eta orain adimen artifizialarekin zu jarraitzen zaitugu, ze izenburuan jarri zaitugun bezala, hemen azpian jarriko zaitugun bezala zuzara aditua eta aritua. Ze esate baterako aurreko batean etorri zinen, Artadi olerki liburuarekin, olerki liburu artifiziala, alaxe izendatu zenuen. Orain ipuina ere baduzu, Bego eta Josu, urare artifiziala, eta podcasta, 0-1, urare artifiziala, beraz hortxe. Den artifiziala. Den artifiziala. Baina artifizialaren atzean ere egongo da benetakotasuna. Bai, nik uste, etorkizuna da, adimen artifiziala erabiltzea, eta mundu guztiak erabiliko du, eta bakoitzak bere ikutua ere. Etorkizuna da edo orainaldia, ze aurrekoan aipatu zen egun, ez da badatorren zerbait. Dagoeneko hemen daukagun zerbait da, ez? Bai, hementxe dago, baina nik uste herritarren artean gehiengo zabal batek etorkizun laburrean erabiliko du. Eta hortxe norberak emango dio. Esan dut nik aritua ere bazarela, zezu saltxeatzen ere aritzen zara, guri musutruk, Twitterren eta Txilandian eta halako aholkuak eta ideiak ere ematen dizkiguzu. Garai batean euskerarekin egin zenuen bezala denok euskera ikasteko, oraingoan adimen artifizialaren gainean ikasteko, baina zuzero horri ere saltxeatzen ibili zara. Eta esate baterako elkartu dituzu, orain bolo-bolo da bien pelikula, Irati, eta jarri duzu Irati surfean, eta begira emaitza. Hortxe ikusiko dugu orain, Iratik surflari itxura izango balu, hau da jatorrizko argazkia, noski, eta orain ikusiko dugu emaitza, ezta? Azkenean hor nola elkartu dituzun Irati, Edurne Azkarateren irudia eta surflariarena, eta emaitza huxe. Hori da. Hau da Runway ML enpresak duen adimen artifizial bat, hau honek bideogintzan dabiltza, eta esan nuena da. Hartuko dute bideo bat, surflari batena, eta gehituko diot Iratiren irudi bat. Eta hori da emaitza xumea. Bai, xumea, deigarria ere bai, bada, eta onartuko didazu gauza landuagorik eta politiagorik ere. Esate baterako Niko Vázquez, Bilboko grafistak, hortxe sail bat egin du, orain ikusiko duguna, Made Bilbo Great Again, garai bateko iragana, lehenare ginen iragana etorkizuna, Bilbo, garai bateko industrializazioko Bilbo hori, gaur egun nola litzateken, eta halako paisai dotoreak eta ere osatu ditu, ez? Izan ere hor, aukera hori ematen digu, iraganarekin, orainaldiarekin, etorkizunarekin jolasteko. Ze hau jolasa da, lehen aipatzen nuen bezala? Batzuentzako jolasa da, niretzako adibidez jolas bada, gero lanean ere erabiltzen dut, baina postu naiz pilo bat Nikoren irudiak ikusterakoan, ze Niko gehientsuenok MCD-tik eta ezagutzen dugu, gero diseinuen eta ibiltzen da, eta azken urte honetan ikustea horrelako irudiak adimen artifiziala erabilita sortzea, asko postuna bai. Bai, ez dakienarentzat aurrena behar bada hori argitu beharko nuke Beñat, ez? Adimen artifiziala zari garenean zertaz ari gara. Azkenean atasa batzuk egiteko gai den makina batez ari gara. Horixe izango zen. Gu geuk egin ditzakegun atasa batzuk makina egiten. Mota desberdinetakoak badaude, ez da? Horra aipatzen da gauza espezifikoak egiten dituen makina bat, ez? Izan daitekena siri bera, ez? Edo autoan tunelean goazenean argiak bakarrik pizten direnean, horiek gauza zehatz bat egiten dutenean, eta gero ja bestea da integrala. Hori da, azkenean ikasten, denbora aurrera doala, ikasten doan hori da, adimen artifizialen muina edo. Bai, sare neuronalak edo dauzke hor jatorrian, ez? Eta sare neuronalak badakigu trebatu egin behar izaten direla, gure burua bezala, guk ere gure burua trebatu egin behar izaten dugu norberak bere lanean, eta sare neuronaletan ere hori, ez? Makinari jartzen zaizkio 11 esateran joan, baina milaka adibide, eta gero hortik makinak bere ondorioak atera. Milaka, milioika. Kasu honetan Niko Vázquezek sartu duena tekstua, eta Midjourney bezalako adimen artifizial bat erabili du. Gero bai komentatu du Photoshopa erabili duela azken ikutua eta emateko. Eta bai, trebatu egin behar da, eta horrelako irudiak lortu daitezke. Bai, sare neuronala zari ginela, guri burua datorkigu itzultzailea, ez? Euskerarako, euskeratik eta euskerara itzultzen duena, zenbat aurreratu dugun itzultzaile horrekin, ez? Eluiarreta ere hortan dabiltza, eta bizka funtzionamendua ere berdina izan da, ez da? Hortan oinarritutako. Hori da, datu piloa eman, milaka eta milioika datu eman, eta ikasten doa, kutxa beltz baten ikasten doa, eta egia esan da, azken 3-4 urteetan kriston iraultza izan dugu, eta hor Euskal Herri mailan nik uste dute Eluiar
punta-puntan dago. Bai, aurrekoan irakurtzen genizun hori ez, euskerak kontu ibili beharko duela, ze arriskoa baduela tren hori hartzen ez badu, tren hori galdu egingo duela, beste batzuk galdu ditugun bezala. Hori da, uste dute kanpokoa eta erabili behar dugula, baina bertokoa zaindu eta horre gure agintarien da lana izan beharko da, horiek ere zaintzea. Bai, hau argi dago iraultza bat dela, ez? Bill Gatesek esandakoa da, ez nik neronek, hau dela, bigarren iraultza teknologikoa, ez da, lehenengoa Windowsen agerpena izan zela, hartara moldatu ginen bezala, ontara moldatzen asmatuko aldugu. Ze orduan Windowsekin seguru bazirela mesfidati bat zeudenak ere, bai? Bai, Windowsekin, internetekin, niko goratzen dute 80. hamarkadaren erdialdea maieran, batzuek esaten zuten interneta hori moda bat zela agian, eta pasatuko zen zeo zer, baina, gauza da, urte batzu barru ikusten badugu elkarrizketa hau, seguru nago, esango dugula, bitu. Ez zuten komentatu hau, ez zuten aipatu hau, eta barregarri ere geratuko dela. Karo, ze aktualizatu edo informatikazari garela, ez aktualizatu hor dugu informazioa. Aurreko batean etorri zinen eta aurkeztu zen igun ChatGPT. Bai. Eta orduan, okerrez banago, 3.5 zegoen, baina esan zenuen, konturatzerako ja, gaur egun zenbagarrenean gaude? Laugarrenean, bai. Laugarrenean. Eta ChatGPT zer da? Hori denok ulertzeko moduan, galdera egin eta erantzunak ematen ditu hori? Bai, hizkuntza iragartzeko eredu bat da, eta hiruarekin, hiruan ikusten 2020 urtean argitaratu zela, 21. urteko azaroan gero mundu guztierentzako argitaratu zen, eta orain dela pare bat hilabete edo, laugarren bertsio egin dute. Probatu ez duenak, aukera dauk adibidez bing.comen, bertan etxe nabigatzailearekin probatzeko aukera, eta egin dezala proba. Hau da, eskatu diezaiola, ez dakit, etxean duen zeozarekin errezeta bat egitea, edo bere lanean beharrezkoa duen gutun bat idazteko, eta ikusiko du zer egiteko gai den. Karo, ze azken finean, berari ere komeni zaio guk proba egitea. Ze pentsatzen naiz Bingek, Skypen eta ere olako publizitate edo bidaltzen dizu esan ez. Bueno, nahi alduzu probatu, ze karo, haiei ere komeni zaie alik eta entxegu gehien egitea zertara orduan eta informazio gehiago dute, ez? Gero garatzeko. Gaur bertan ibili naiz ChatGPT erabiltzen eta azkenean esaten nion, maidazu beste erantzun bat, eta galdetzen zian, ez zaizu gustatu harinako erantzuna, da orduan esan diot, ez zait gustatu, bera badoa gurekin ere entrenatzen. Karo, ze azken finean informazio hori berak jasotzen duenean, bera aberasteko ere bada, bizentzutan segurazki, diru aldetik eta bestela ere bai. Mugarik ere izan badu, badakigu oso kontentu zaudela zu, ChatGPT horrekin, hainbat sorkuntza eta liburuekin eta ere lagundu dizulako, baina mugak ere baditu. Bai, mugak ditu. Momentu honetan testu aldetik, token aldetik mugatuta dago, orduan erantzunak ere mugatuta daude, karakteretan, baina hilabete gutxiren buruan GPT-4 bikoiztu eta, ez dakit, 10 aldiz gehiago ere emango ditu. Orduan, momentu honetan testu aldetik mugatuta gauden arren, agian, momentu batean, batematek liburu oso bat ere idazteko aukera izango du GPT-4ekin. Eta akatsik ere bai, ze bakarren batek ere sarean ikusi dugu nola aipatu duen, ez? Ikerketak, existitzen ez diren ikerketak edo alaxe hartzen dituela, ez? Oinarri, eta karo, hor terrenu labainkor batean sartuko ginatek, ez? Bai, gauza da, zuke, beti koinaturen bat edo, ez da, galdera emate egin da beti erantzun bat izan behar duela, batzutan ni neuge izaten ez koinatu orduan, hau ere pixka bat koinatu izaten da, eta galdera egiterakoan askotan asmatu egiten ditu erantzunak, hori da aluzinazioa deitzen dena. Eta horregatik beste alternatiba batzuk badaude, zesai honetako kolaboratzailea den Ana Galarragari txio batean ere irakurria diogu, ez? Hain zuzen ere hori aipatzen ziotenean, ChatGPT-ko muga horiek bazituela, zuk zer horrek aholkatu zeniola beste bat, konsensus izenekoa. Bai, hori da, adibidez paperrak eta horrelako dokumentuak aztertzeko eta gauza serioagoa. Eta nik uste bing.comekin bebai, internetera konektatuta dagoenez, berak estekerak ere eskaintzen dizkizu nondik jasotzen duen informazioa esanez. Orduan horre ziurtasun gehiago daukazu, baina tentuz ibili behar da beti. Bai, ze konsensus honek bai iten duena, ez, aipatu iturria nondik ekarri duen, eta horiek azpimarratu eta hola. Esan dugu zer horri frogatzen ibili zarela, ez du bakarrik. Beste batzuk ere aritu dira, eta gainera, nik uste dut, ibili direla denak pixkat koskilak bilatu nahian, edo akatsa non ote duen ChatGPT-ek, ez? Ea huts non egiten duen, eta esate baterako bat ezaguna egin da oso, izokinaren irudi bat eskatu diolako Ibaian gora, eta zer irudi eta hause. Bai, historia da, benetan barregarria da hori, baina pentsatu behar duguna, hau orain dela hilabete batzuk ikusi nuen irudi bada.
Hau da, Gaur egun ja konpondua dutela. konpondua izango dute. Barre nahiko egin dezakegu berarekin, baina bera ere entrenatzen dabil eta gaur egun nik uste dute lukela horrelako. Gero egingo dugu proba ateratzerakoan, eta gero badia beste akats batzuk, kezkagarriagoak edo izan daitezkenak, eta Pilik Altzadari etxe honetako kolaboratzaileari ere irakurria diogulako, beak hain zuzen ere bere biografia eskatu diola, ChatGPT-eri ez, eta orduan, hizkuntza desberdinetan eskatu diola gainera, ikusteko hizkuntza bakoitzean bat edo beste kontatzen dion, eta zer kontua eta hizkuntza batean zein bestean denetan ere hilda dagoela esan diote, berak familiari humorez noski doluminak ere ematen dizkio, baina gero bere ibilbide profesionalean hor badaude gauza batzuk guztiz zehatzak ez direnak, ez? Aipatzen du Bilboko udalean politika lanak egin izan dituela, Madrilera kongresura ere joan da otedan beste hizkuntza batean. Claro, oraindik ere badauka zer hobetu, eta hori ere aitortu beharko diogu. Hori da, ikusten dudanagatik hau 3.5-erekin eginda dago, ez bingekin, bingen atzean dagoela 4.0, eta berriro diote, honek aluzinazioak dira eta egin hala deitzen zaio, proba hauei edo akats hauei izango lirekena, izango lirake aluzinazioak. Aluzinazioak eta ajustatu beharrekoak. Hori da, egin behar dena da aldela, internetera dagoen, konektatuta dagoen adimen artifiziala erabili, kasu honetan Bing, eta bueno, ikusi estekak nundi datozen bai. Bai, izan ere hauek badakigu akatsoiek direla, baina beste batzuetan badira akatsak baino gezurrak eta gezurroiek gainera helburu maltzur batekin esandakoak. Horrean manipulazioaren eremuan sartzen gara, ezaguna egin da oso Aita Santuaren argazki bat, alako beroki batekin, edo honako hau ere bai, Donald Trump atxilotu zuteneko momentua, larriagoak ere bai, Vladimir Zelenskiren bideo bat ere agertu zelako, ez da ustez berazena gerraren gaineko alako adierazpen batzuk eta egiten. Karo, nola saiestu hori? Ez dago aukerarik. Ez dago aukerarik. Hau da, lehen ere Photoshoperekin ere egiteko aukera genuen, horrelako manipulazioa eta orain egin dena da erraztu egin da. Orduan, nik uste dut, orain deepfake-aren aroan bagaude, laster egongo gara total fake dena izango da gezurra, eta, bueno, zuek bezalako kazetariok izan beharko duzue sinesgarritasuna. Bai, azkenean, gizakiak egin beharko du makinak dituen gabezi horiek osatu, horrez? Hortan bai makinek beti izango dutela, edo ustez behintzat, zirrikituren bat edo asmatzen ez dutena, eta orduan haiek menperatzen gizakiak ere ikasi beharko du. Lehen aipatu dugu, ordenagailuak bere egunean ikasi genituen bezala, edo besteak ikasi genituen bezala. Bai, horre kazetaria egon behar izango da hor, eta kazetariaren sinesgarritasuna eman beharko diogu indarra. Gero gauza xelebrak ere gertatu dira, ezta? Espainian erkidego bakoitzeko emakumeak nolakoak diren, eskatu zaio, bertan erretratu egin dute, eta galiziarrak ez dira oso ongi atera, ze gainerakoak bai, nahiko lirain gazte, eta zer kontua, eta justu Galiziara iristerakoan, antxe beste guztiak 20 urteko gazteak ziren horretan, galiziarrak 80 urteko amonak, ez? Bihurtu ditu. Bai, horre ikusi beharko dena, zerekin elikatu den adimen artifizial hori, eta seguru asko Galiziaz hitz egiterakoan edo Galizia etiketatuta dagoen irudiak gehienak izango ziren seguru baietz, ezta. Nagusinak bai. Gero aipatzen da genero sesgo bat ere egon badaukala, ez? Eta badirela gauza batzuk oraindik ere hobetzen joan behar dutenak, baina pixkanaka eta zuk esan bezala gainean dugun zerbait denez, telebistan bertan ere aste honetan lehengo astean erremontari saioa aurkeztu zuten etxe honetan, eta lehenengoz euskal kazetari esango dut, aurkezle virtual bat izango dugu, horko pilotari hori, argi dago gu baino lerdenago eta lirainago atera dutela, dotoreago, eleganteago, guapoago, izketan gu bezemezko trebezerik ez du. Ez du. Zerbait esan marko dut gu gure alde. Ez du urko, baina izango du, Izango aldo. Bai, egunen baten bai, entrenatuko da zure bideoekin eta horrelakoekin, eta azkenean, bai, imitatzeko gai izango da. Katxiz. Bai, hori ikusiko du, pena bada, baina hau gurean egin dugu eta Errusian esaterako eguraldia ematen eta ere jarri dute bestelako aurkezle bat, eta bueno, horri ikusten da. Pixkanaka ere, azkenean guk berrikuntza saldu nahi dugun momentutik ere, hau badala berrikuntza bat, ez? Eta alde hortatik hau aurkezpen txartel gixakoa ere egokia izan daitekela, ez? Bai, beti bezala esaten duena, hau tresna bat baino ez da, eta egoki erabiltzen jakin behar du. Baina horrek kezka bat ekartzen digun mai gainera, eta da zer gertatuko ote den lanarekin. Jendearen lanpostuak arriskuan egon ote daitezken, ez?
ze ikerketa baten arabera, 25% edo izan daiteke, bai, Europan eta Estatu Batuetan, gizarte aurreratuetan edo zelan postu mota dagoen ikusita, laurden bat edo izan daitekela arriskuan dagoena. Ba, izan daiteke. Azkenean automatizatzearekin, ikusi zer gertatzen ari den Valentzian eta Fordeko lantegietan, azkenean automatizazioarekin eta adimen artifizialekin lanpostu gutxiago behar dira, eta baliteke, nik ez daukate erantzunik honen inguruan, aditu batzuek esaten dute A eta beste batzuek B, nik ez daukate erantzunik, baina arrisku hor dago. Baina aipatzen dituzu kasu zehatz batzuk, Twitteren ere ikusi izan dizengu, Twitterren nola aipatu duzun, persona baten kasua, nun garai batean marketing enpresa bateko testuak idazteko, 80 euro kobratu ditzake orduko testu horiek idazteko, orain testu horiek behar bada, halako adimen artifizial batek edo makinak tresna batek idatziko ditu, baina behar bada berak denbora hori beste zerbaiterako ere probestu dezake, ez? Probetxu garriagoa izan daiteken beste lan baterako, nolabait ere lan errezak edo automatikoak makinari utzi, eta gizakiak zer eman dezaken hartara bideratu bere saiakerak, ez? Bai, agian berak sortu dezake bot bat, horrelako 100 idazle erabiliz, baina ez da erraza, ez da erraza. Nik normala da uste dute jendea kasu horietan urduri egotea. Azkenean beti izango ditu lanbide batzuk, adibidez zaintzarena, eta medikuntza, eta erizaintza, eta iturginak beharko dira, baina guk uste genuen horrelako lanbide liberalek edo dena zaukatela kontrolpean, baina agian beraiek izan dira arrisku gehien dutenak. Bai, nola izateko, akaso orain epe laburrean, ondorio kezkagarrienak ikusten dizkiogu, epe luzerago, baikorragoak ikusiko dizkiogu, behar bada gu ere familiarizatzen goazen einean. Ez dakit zer esan. Ez dakizu zer esan. Etorkizuna asmatzeko bolarik ez duzu, ez? Ez daukat, eta... Hori bingi galdetu beharko dugu, ez? Arek ere zurren bate esango du. Gauza da, aditu desberdin entzun da, bakoitzak gauza desberdina esaten duela. Batzuk oso katastrofista dira, beste batzuk oso positiboki ikusten dute hau, eta ikusiko dugu. Bai, lehen esan dugu kezketako bat lan munduarena dela, beste berriz datuen pribatutasunarena, ez da? Ze, karo, gugor datuak sartzen ari gara, eta datu horiekin ze gertatu. Ta horren arira, aste egun hauetako albisteare bada, Italian esate baterako, ez? Momentuz debekatu egin dutela, pixkat hori ere arautu arte edo, ez? Noski, gauza da, datu horiekin zer egiten duten nora eramaten dituzten datu horiek, eta hori ez badaukagu bermerik, hainbeste datu ematen gabiltza hemen Europatik eta agian estatu batuetara doaz, edo TikToken kasuan Txinara doaz, eta zer egiten dute datu horiekin. Orduan, hori, uste dute, bai, Euskal Herrian horren inguruan tentuz jokatu beharko dugula. Bai, talde bat ere bada ez, horrentxe moratoria bat edo eskatu duena, nola esateko guzti hau behar bezala arautu arte, kieto, geldi dezagun makina, ze behar bada makina bai azkar egidoa, baina gu ez hain azkar, eta hor, bien arteko moldatze hortan beharko genukela, holako treguatxo txiki bat. Bai, ez da erraza, ez da erraza, ze enpresa bati eskatzen ari zara, adibidez Microsoft bezalako enpresa handi bati, barruan dago OpenAI, ChatGPT, eta eskatzen ari zara frenatzeko pixka bat, balastari emateko, baina... Bai, txikito, baina nire irabaziak, irabazirik gabe aritzen zara zu irabazik gabeko asmoarekin, baina haiek irabazitzeko asmoa dute, eta irabazirik ez bada, eskatzen ari diren batzuk, fede honez egiten dute, baina beste taliko batzuk dire Elon Musk eta beraiek ere interesa daukate adinen artifizialen, orduan, ean orden frenuari ematen duena. Bai, momentuz ere jakin dugu, Nafarroan ere badagoela asmo bat, ez, horren Sarion edo unibertsitatearen inguruan alako adimen artifizialaren gaineko ikerketa zentru bat abian jartzeko. Eta, bueno, argi dagoena da, seguraskizuk izan duzuna, hemendik gutxira, gaur aipatu ditugun albiste hauek danak zaharkituta geratuko direla, eta oso bestelakoa beharko duela. Agian atorren astean bertan urko, hau dena... Alegia, maiz marretori beharko duzula, demoraldi berrirako akaso kolaborazioarena aztertu beharko dugu, zenik izan dut lehen, aritua eta aditua zarela, nik inguruan mintzat ditudanak alaxi ikusten ditut, erdikatuta edo, batzuk kezkatu xamar atzematen ditut, beste batzu berriz ilusionatuta txikia jostailuarekin ari den bezala. Hori zuk inguruan ere somatzen duzu? Bai, horrela. Agian probatzen hasi ginenean oso ilusio hori, askorekin, eta gero ikusten ari zarenean zelako abiedura hartzen ari den, agian esan duzu, ostras, hau norantzagoaz. Orduan, ni neu bien artean nago, Bai, erdibidean. Galdetzeran joan, beste esperimenturik baute duzun buruan, ze olerki liburu aurrena, ipuina gero, podcasta, ezer gutxi geratzen zaizu? Nik uste dut, azte gutxiren buruan, abisatu genuen, ondala 4 hilabete, bideoa helduko dala,
eta orain Runway ML enpresa honek gen bat izeneko adimen artifiziala argitaratu du, eta laster gen bi izango du gure artean. Hau da, zuk tekstu bidez, zuk eskatuko diozu dana alakoa, eta berak hainbat segundutako planoak eta eskainiko dizkizu, eta hori izugarra izango da. Hori izugarra izango da, baina begira. Adimen artifizialak egingo ez duena da, guk eskatuko diogu, Beñat Erezuma bezalako gonbidatu jator bat ekarri guzu. Ez digu ekarriko. Bueno, ez dakit hori ikusiko dugu. Seguro ez. Eskerrik asko, Beñat, guzti honen berri mateatik eta estimatuta. Aize hori.